atzo, bueno, lasterketa hasiera nahiko arraro izan zen. Zeba, bueno, bi txirrindulariko izalde bat entzen, eta inorrek etzen responsabilitateak hartu nahi. Ondorioz, ba, izaldiko minutu asko hartu zituen, aurretio diferentzia, eta bueno, bukaeran, ba, azkeneko 60-50 kilometroak egin izan, ba, oso oso azkarrak izan ziren. Eta bueno, bukaeran, ba, egin izan, ba, gorrentzan, ez? Personalki, ba, bueno, egin izan, sentsazio aldetik, ba, gustora nabil, atzo oso gustora sentitu nintzen. Daukete, ba, hori, ba, arantzatxe bat, ba, bueno, ba, elmuga parten, ba, ez nintzela oso ondo kolokau, eta ezin izan nun, ba, horra horren espintatze ba okera ekeuki, eta, baina, bueno, sentsazio egin gelditzen naiz, eta, bueno, elkapen nagusine bai ondo kolokau nintzen ja, eta nik uste du baita, ba, garrantzitsua dela, eta, bueno, ber, ikusko du. Bai, taldea nik uste dute oso ondo dijola. Roman ikusten da urte bete korritu gabe onda gero pedalkolpe ona daukela oso ona. Eta horretaz aparte, ba, bueno, bai Adrian eta bai Ricardo ge bai, ba, lan politia intzen azo, eta nik uste, bueno, orokorren taldea oso ondo hau. Uste motibauta garela eta berre, a ber, nola bukatzen duen. Bueno, gaur nik uste dut, ba, esprinen bukauko gala, ez? Nik uste dut, gaurtik aurreia kontrol gehiago ingo dala lasterketan, eta, bueno, oso jauko gara, ba, bueno, bai Ruben eta Paolo, ba, berre, esprinen aurren saltzuko aukera daukien, eta, gero, nire aldetik, ba, bueno, erurketak eta ekidin, eta, aurren sartzen da baita.